Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo lagunok, gaurkoan Almandoz herrira hurbildu gara. Almandoz, Iruñerritik 35 kilometrotara aurkitzen den herria da, Baztango baiaran zehazki. Hemendik Okolin mendia igoko dugu, 1358 metro dituen mendia, eta Saioa mendiaren mendebaldean kokatzen dena. Esan bezala, Almandoz herrira hurbildu gara, baina gure ibilbidea San Blas Bentetatik hasiko da, hemendik herritik pare bat kilometrotara. Orain, kotxea hartu San Blas Bentetara gerturatuko gara eta bertatik hasiko dugu gure ibilbidea. Okolin mendia, Nafarroa garaiko 1355 metroko garaiera eta Saioa mendiaren mendebaldean kokatzen dugun tontorra da. Hainbat lekuetatik igo daitekeen mendia da. Eta guk Almandoz herria bisitatu eta Belatetik gora dagoen portutik hasi dugu gure ibilbidea. Done Jakue bidea jarraituz egingo ditugu gure lehen pausoak. Poliki-poliki Okolin mendira edo Magalera helduz. Txango ederra da, Saioa, Zuriain, Gartzega edo beste hainbat tontor behatzeko aukera daukagu. Baita, bertako paraje ederretaz gozatzeko aukera ere. Esan bezala, gure ibilbidea San Blas Bentetatik hasiko dugu. Almandoz herria utzi, kotxea hartu eta hemen bertan aparkatu dezakezue. Hemendik Okolin mendira junetorria 7 kilometro izango dira, 3,5 igoera eta beste 3,5 jaitsiera. Junetorria leku berdinetik egingo dugu. Oraintxe bertan 700 metrotara aurkitzen gara, eta Okolin mendia 1358 daukagu. Beraz, igoera gogorra daukagu aurretik. Motxila hartu eta bagoaz. Kaixo adizkideok, gaurkoan Belate inguruan aurkitzen gara, Okolin mendia igotzeko asmoz. Okolin mendia 1351 metrotan kokatuta dago. Eta konkretuki Nafarroako erdi iparraldean aurkitzen da. Ur banalerrotik oso gertu, alegia. Beraz, zonalde honetan influentzia atlantikoa oso handia izanen da. Ikusi besterik ez egin behar, uda bete-betean gaudela eta txamarra jantzi behar izan dugula. Nolabait zonalde honetan freskotasuna eta ezetasuna ia urte osoan ematen baita. Beste behin ere, gure gaurko helburua izanen da, Okolin mendian
dagoen basabizitza landaredia edo eta bestelako natura kontuak zuen etxetara gerturatzea eta gurekin batera zerbait ikastea. Beraz, goazen mendira. Onddo espezie desberdinek sortzen dituzten mikorrizek basoaren osasunean oinarrizko funtzioa jokatzen dute. Izan ere, mikorriz hauek gure zuhaitzen sustraietan atxikitu egiten dira eta onddo eta zuhaitz espezie desberdin arteko mantenugaien elkartrukaketa egiten da, sinpleki azalduz behintzat. Horrela, adibide konkretu honetan, boletuz generoko bi ale ditugu hemen, zeintzuek pagoen sustraietara osongi atxikitzen diren. Boletuz eritropus lirateke bi ale hauek. Izan ere hauek apurtzean kolore urdinska bat ateratzen dute. Espezie honen indikadore dena, beste batzuen artean ere. Beraz, onddo desberdinek gure basoan jokatzen duten papera bere biziko garrantzia du. Izan ere, zuhaitz espezie askoren hazkuntzan laguntzen dute eta hauen elikagaien bermatzean ere bai. Gure lankideak Okolin mendian eta honen inguruetan ibili dira eta gu gaurkoan Almandozeko herrira hurbildu gara. Almandoz Baztango bailaran aurkitzen den herri txiki bat da, gutxi gora bera 200 biztanle inguru ditu, eta gu orain Leizako plazan gaudela, Peio itxarongo dugu, ea herriari buruz zer kontatzen digun.
Bagoaz poliki-poliki Okolin tontorrera. Esan bezala, San Blas bentetatik hasi dugu gure ibilbidea. Eta dena, balan gora hasi dugu. Lehenengo zatia, Done Jakue bidea markak jarraitu ditugu. Gero alde batera utziz eta berehala punto gorria jarraituz. Itoak ere baditu zuen Bidesidorren barna. Dena baso artean joan gara eta orain ja Lepora iritsi gara. Hemendik tontorrera azkeneko kilometroak ditugu. Eta egia esan, ibilbidea gogorra egiten ari zaigu. Nahiko aldapa gogorrak dituelako. Deskantsu txiki bat egin eta bagoaz gora. Zonalde Atlantiko honetan gure baso espezierik garrantzitsuena pagoa dugu. Pagoak beste saioetan esan moduan zetasun atmosferikoa du gustoko eta zonalde honetan udan ere ematen den zetasun horrek ahalbidetzen du pagadiz osaturiko basoak sortzea. Pagoaren hostoetan, garai honetan, halako zezidioak agertzen dira. Mikiola fagi deituriko euli batek sorturiko zezidioak dira. Nolabait, hostoak ziztatzearen ondorioz sortzen direlarik. Euliak bere arrautzak hostoetan jarriz, nolabaiteko erreakzio bat sorrarazten dio pagoaren hostoari. Eta beraz, halako egitura bat sortzen du aldi berean, euli honen arrautzak babestu egiten dituelarik nahi gabe bada ere. Eta horren ostean, hemendik hostoa erori eta gero, euli berriak sortuko dira. Belateko inguru hau Pirinetako zeharbidetako bat da. Hemendik, historian zehar, persona zein animali ugari pasatu izan dira.
Eta horren adibide dira, zonalde honetan aurkitzen alditugun kronletxak, erromatar galtzadak, errepideak, gazteluak, bentak edo borda ugariak. Gizakiaren arrastoaz aparte, badira ere, zeharbide honetatik pasatzen diren animaliak ere. Horren adibide ditugu, urtean bitan behintzat pasatzen diren hegazti migratzaile ugari. Tartean usoak, zikoina beltzak, zikoina txuriak edota harrapari desberdinak. Baina ez hori bakarrik, izan ere, mendate honetan gutxienez 18 saguzar espezie identifikatu egin dira migrazioan. Izan ere, saguzarrek ere migrazio ibilbidea egiten dute. Okolin inguruko lurraldeak, behintzat altitudean dauden lurraldeak, larrez josita daude. Larreak gure abereek mantendu egiten dituzte garbi, eta haien ekintzaren ondorioz dugun paisaia. Nolanahi ere, azkenengo hamarkadetan zehar, abeltzantzaren utzikeriak eta abeltzantzaren atzerakadak gure larreak eraldatu egin ditu. Eta gutxinaka sastrakadiak suertatu dira larre hauetan. Kasu honetan, oteaz osaturiko sastrakadia. Abeltzantza presio honen galerarekin bat, beraz, larre hauetan sastrakadiak ugaritu egin dira. Eta askotan gure abeltzainek suaren bitartez mantendu dituzte garbi larre eta sastrakadi hauek. Gaurkoan Peio Sarratea Sanzberrorekin gaude, bera Almandozeko alkatea da, biztanlea ere bai, eta abeltzaina. Kaixo, zer moduz? Epa, atxaldeon, ongi, zuek zer moduz? Ondo. Bueno, konta iguzu, Peio, non gaude gaurkoan? Bueno, pues gaur Almandozko herrian gaude, Baztan Bailaran kokatu dago, Nafarroan iparraldean, eta Iruña aldetik etortzen den lehenengo herria da Belateko tunelak pasatuta gero. Eta herriak zenbat biztanle ditu? Pues gaur egun 180 inguru, bai, hortxe, asteburuetan apurtxo bat gehiago, bueno, familiak eta etortzen dire, eta... Eta adibidez, bueno, asteburuen ezberdintasun hori aipatuzu, baina adibidez udan ere biztanleria handitzen da? Udan ez, azkenean hemen etortzen den jendea familiaketan ikuste dut urte osoan zehar etortzen direla. Gero uda partean bai nabaritzen dela turismo gehiago dagoela, baina bueno, horiek ez dire, nolabait erteko ez dire betiko biztanleak edo. Eta turista horiek zertara etortzen dira ona Almandozera eta ingurutara? Bueno, pues nik uste dut Baztango bertze herrietara bezala, pues hemengo kultura ezagutzera, batez ere mendiek ikustera, ikusten den bezala dena nahiko berdea da urte osoan zehar, eta bai, naturakin kontaktu izatera, eta bueno, nolabait errateko hiriguneko boragin horretatik edo pixka bat eskapatzeko. Eta horren arira, COVID-19 pandemiarengatik nabari izan duzu aldaketa hori jendearen grina naturarekin kontaktuan egoteko edo? Bai, asko. Gu, bueno, ni eta nire Almandozko lagunak bakar batzuk nahiko mendizalea gara, eta bai, hasieran neurriak eta ireki zirelarik, ez baitzen Nafarrotik atratzen al, pues Hondartzara eta joan berrean, mendian bai sumatzen zela jende haunitz, eta guretako hasieran behintzat, pues, pixket inkomodua ez, gu beti hemen bakarrik edo gure airera ibiltzen gara, eta derrepente hainbertza jende ikustea, pues, ez du molestatzen, baina bai txokatzen du. Eta gero adibidez, azkeneko urte hauetan, zuk adibidez horitze dituzun azkeneko urte hauetan, ze biztanleriak, herriko biztanleria zein da hazi edo gutxitu? Gutxitu egin da, bai. Bai, azkeneko 7 urtetan bai somatu da pixket, bueno, igo ez dakit, baina aurreak sortu direla, baziren urte batzuk ez zirenak sortu, baina bai, ni txikien itzenetik, bai, nabari dela gero eta etxe gehiago hutsak daudela,
Gero eta familia txikiagokoak direla, lehen aixe familia handiagokoak ziren, eta bai, bajatzen nahi bai. Eta zergatik uste duzu? Pues uste dut denetan bezala, pues ez dakit ohitura den edo zerbitzu faltengatik, lan faltagatik edo, pues jendea hirigunetara gaten dela eta herriek pues uste nahi direla. Justo oraintxe hori galdetu behar nizun, ze zerbitzu mota dituzu Almandozen? Pues Almandozen badauden zerbitzu bakarrak eskola publikoa eta medikue, ez dugu bertze zerbitzuik. Bertze edozein gauzetarako hemendik irten beharra dugu bai edo bai. Eta herritarrek orduan zertan egiten dute lan? Pues herritarrek, hemen adibidez herrian, pues bagara beltzain batzuk, gutxi batzuk, gero dago Arrobie, hor Goitiertan, eta aurrera badire herriko batzuk, baina gainontzekoak, pues Espalimeda, Elizondora, Iruñera, Donostebe, Bera, pues denak atrebarra dire herritik lanitera. Eta orduan zuk Peio zer uste duzu herri txiki batek behar duela bizirauteko, ez, edo ez galtzeko? Pues nik uste dut behar duela zerbitzu minimo batzuk, eskola eta medikuek batugu, baina uste dut denda txiki bet, beti kotxe hartu beharrean eta Elizondora edo joan beharrean, hemen ez dakit zerbait basikoa balego, importantea izango zela, eta gero zerbitzuek iduritzen zait arras importantea komunikazio bat izatea. Errepide on batzuk izatea, seguruak izatea, eta bai, batez ere hori. Eta orain gaiaz pixka aldatuz, zein da euskararen presentzia hemen herrian eta inguruetan ere baina behar aipatu? Herrian, euskararen presentzia eske atope, ez dakit nola egan. Nik euskara solasten dut familian, lagunekin, eta uste dut etxe guztietan euskara solasten dena. Gendute agian norbait kanpokoa herritar batekin ezkondu dela eta ez dakiela edo kostatzen zaiola ikestea gainerakoak. Ulertu euskara denek ulertzen dugu eta solastu ehuneko handi betian ere bai. Eta orduan kalean entzuten den hizkuntza zein da euskara? Bai, euskara, bai. Eta ikus daiteke hemen natura zinguratuta gaudela, aipatuko dituzu hemen inguruko mendiren bat edo horrela naturgune esanguratsuren bat edo? Belate, da guretako Almandoztarrentzat nik uste dut punto importante bat edo, baina unitz gaten garena. Saioa ere hemen ez da ikusten, baina hor atzean dago, eta saioa Baztango mendia altuena izenta ere unitz gaten gara. Abartan ere hor dago, eta bai hemen nolabait errateko Almandoz dago zulo batean bezala eta gaude mendi zinguretuek. Mendi eta oian, baso, bai. Bai, ikusten da. Eta orduan herritarrek ze harreman mota ukazue naturarekin? Nik uste dut arraslotue gaudela naturakin. Erran duten bezala Almandozen honik gaudea beltzain batzuk, azkenean egunero gaude naturakin lotuek, eta ez dutenak edo bertzelan bat dutenak ere, nik uste dut ez bada egunero asteburuetan beti eskapadatxo bat iten dugule mendietara, edo familia gehienak batugu baratzak eta naturakin arraslotue gaude hemen. Eta orduan, baldin badokazue horrelako harreman estua naturarekin, nola saiatzen zarete zaintzen? Zaindu, nik uste dut errespetuz tratatu beharra dugule, gero eta gehiago kontzientziatu, nik uste dut gaztiak kontzientziatuek gaudela ja, eskolatik ja erakusten dakute, eta adinekoak ere bai, baina uste dut gaztiak kontzientzia gehiago badugule, azkenean ez dakit informazio gehiago badugu igual ere internet bitartez eta, baina uste dut errespetatu behar dela eta ez gu bakarrik. Kanpotik etortzen diren mendizale horiek, turista horiek eta denak, bai, denen artean zaindu beharreko gauz dela. Eta, gazteen kontzientzia hori aipatu duzu, gazte asko zarete hemen herrian, gazteek erabakitzen dute hemen herrian geratzea bizitzera edo hartzen dute hori kanpora joteko autua edo? Badago denetaik. Errandatzuten bezala nik uste izan zen bolada bat duela urte batzuk kanpora gehiago gatzen zirenak, ez igual Iruñera, baina herri handiagokotara, Donostebera, Elizondora, baina nire lagun taldean edo kuadrilan adibidez, momentuen benpin gehienak denak ezertiagatik Almandozen gaude. Nik gaztia gara eta gero ikusko da, baina intentzioa benpin ezpada Almandozen hemen inguruan edo mendialdean gelditzeko da. Beraz, gustoko duzue bizi izan duzuen herriko bizitza hau, ez? Bai, gu hirire gaten bagara, egun beti igual bai, baina bigarrenean ja agobietzen gara bai. Eta ze ohiturak badituzue hemen herrian Almandozen, adibidez? Hemen herrian, herriko bestak da niretako punto importantenetako bat, herri elkartzen den
egun horietako bat, eta hortaz aparte igual Baztandarren biltzarreko karroza prestatu behar delaik, eta gero, bueno, pues, ude partian, pues, egunerokoa. Pues, ilunabarretan elkartu, espada frontoian pues, mendien buelta bat maten, edo elkartean, edo ez dakit, pues, adibidez emakumeak pues, tailerrak itentuzte, josturako tailerrak, eta bai, pues, aktibidade ezberdinak izaten dira. Eta, bueno, orain nahi baduzu joango gara herrian zehar bueltatxo bat ematera, eta erakutsiko dizkiguzu txoko ezberdinak? Bai, erakutsiko datzuet. Bale, goazen? Goazen. Gure tontorrera, Okolin tontorrera, 1358 metro dituen mendia. Hemen atzekaldean daukagu Saioa mendia. Esan bezala lehen mendebaldean Okolin geratzen da, eta bi mendi hauek dira Baztaneko mendik nagusienak. Esan bezala, San Blas bentatik hasi dugu gure ibilbidea, eta dena aldapan gora da. Donejakue bidea eta gero puntu gorria jarraitu behar dituzue. Basoan barna, gero Lepora helduz. Lepotik ona tontorrera pare bat kilometro dituzue. Hemendik ikusten duzuenez, 1300 metrora, ia 360 graduko bistak ditugu. Eta hemendik Beriain ikusteko aukera dutegago, baita Urbasa edo Arar mendilerroak ere bai. Eta ez bakarrik horiek, esan dugun bezala baita Saioa, Baztan Bortziriak edo Esteribar aldea ere ikusteko aukera daukagu. Orain, ikusten duzuenez, badirudi eguraldia okerrera dijoala, eta lainoak sartzen hasi dira, baita hodeiak ere bai. Beraz, gu, ziztu bizian, txubaskeroa ipini eta berantzko bidea hartuko dugu. Ikusten duzuenez, ekaitzak harrapatu gaitu. Jaisten gauden bitartean eta hemen metro batzuetara ja bentak ditugu. Baina ekaitzak harrapatu gaitu bete-betean. Beraz, bagoaz, ziztu bizian azkar bera. Gogoratu beti sira motxilan sartzea, bai? Horrelako gauzak gertatzen dira mendian eta. Goazen. Iritsi gara gure helmuga puntura. Gaurkoan, Okolin mendia igo dugu 1358 metrotara dagoena. Eta ikusi duzuenez, ekaitzak harrapatu gaitu. Esan bezala, San Blas bentatik hasi dugu gure ibilbidea. Apurka-apurka, aldapan gora abiatu gara. Basoan zehar ibili gara batez ere. Eta itoak jarraitu ditugu puntu gorriekin batera. Hortik Lepo batera helduz eta bertatik Okolin mendira helduz. Bertako bistak oso politak ziren, eta goian tontorrean ez zuen euririk egiten, baina ikusten zen ekaitza zetorrela. Beriain Aralar edo baita Esteribar eta Baztanaldeko mendi ugari ikusteko aukera izan ditugu. Berehala, ziztu bizian hartu dugu bueltako bidea, Lepora bueltatuz eta berriz egindakoa deseginez.
Orain, bidean barna, basoan geundarik ekaitzak hartu gaitu. Eta hemen, San Blaseko bentara bueltatu gara. Guztira 9 kilometro izan dira, ia 700 metroko desnivel positiboarekin. Gogorra da mendi hau, baina lasai-lasai egin behar duzuena, baina merezi duena. Beno lagunok, guk orain arropa aldatuko gara eta horrengo batean ikusiko gara elkar. Hemen, nire atzean, Belateko harribitxietako bat dugu. Belateko zoikaztegia, hain zuzen ere. Zoikaztegi bat, ingurune eze eta hotz batean garatzen den zingira antzeko bat da. Non ura estankatu egiten den eta uraren gainean hainbat material vegetal pilatzen joaten diren. Ingurune oxigeno gutxiko ingurune baten bitartez, nolabait, material hauek guztiz usteldu ezinik zoikatza sortzen dutelarik. Zoikatza halako material ilun bat da, karbonoz beterikoa. Zoikaztegiek funtzio oso garrantzitsua betetzen dute lurraren ekosisteman edo lurraren funtzionamenduan. Izan ere, karbonoaren gordeleku apartak dira eta esponja baten moduan jarduten dute. Gehiegizko ura dagoenean ura xurgatuz eta nolabait idortasuna dagoenean edo lehortea heltzen denean ura pixkanaka eskainiz. Beraz, ingurune honetan hainbat landare nahiko espezializatu hazten dira. Izan ere, zoikaztegi hauetan nitrogeno edo eta fosforoa bezalako mantenugaiak oso urriak dira. Horregatik, drosera edo pingikula generoko landare haragijaleak sortzen dira ingurune hauetan. Nolabait, intsektuez baliatzen baitira nitrogenoa bezalako elikagaiak barneratzeko, zeintzuek lurretik hartu ezin ditzaketen. Okolineko tontorretik oso gertu, halako harritzar handiak topatzeko aukera izanen dugu. Errotarriak dira, konkretuki, Okolineko menditik oso gertu zegoen harrobi batetik bere garaian atera ziren errotarriak. Eta hain zuzen ere, harriaren gainean iaia hazten den landare bat hauxe dugu, apo belarra, sustratu oso finetan hazteko gai dena. Apo belarrak hainbat erabilera izan ditu gure historian zehar, eta haietako bitxiena behintzat nirentzat arrantzarako zuen erabilera da. Izan ere, badirudi landare hau uretara botaz gero, nolabait arrainak tontotu egiten dituela. Beraz, bitxikeri honekin gaurkoz agurra emanen dizuegu. Espero dugu saioa zuen gustokoa suertatu izana eta hurrengo saio batean ikusiko dugu elkar. Mila esker eta aio! Eta Peio, komentatu iguzu orain, zekintzak egite dituzuen herrian eta jaietan adibidez, baina noiz dira Almandozeko jaiak orduan? Almandozko jaiak dire Bestaberri egunean, lehen ziren San Pedro egunean, baina koinziditzen zuten Baztango bertze herri batzukin eta ora egiten da Bestaberri egunean. Eta adibidez, Baiarako beste herriekin, ze harreman mota daukazu, elkartzen zarete eta... Bai, azkenean eskolan txikiten denak Lekarozko institutuan egon gara, orduan denek batugu lagunek herri guzietan. Bai, harreman ona dugu herri guziekin. Eta zuek adibidez ere bai joaten zarete ondoko herriko jaietara eta... Bai, hemen Baztanen, Malerrekan, Ultzaman ere bai, hemen denean. Eta herrian ze giro mota daukazue guztien arteko harremanik edo belaunaldi ezberdinetako jendea elkartzen zarete? Bai, denak. Karriken norbaitekin harpatzen bazara, igual du gaztia den, adinekoa den,
azkenean herri txiki bat da, dena zauntzen gara, eta bueno, bai, harreman ona dago erraz. Eta gero, nola zaintzen duzu zuek herria, adibidez? Mantentzen dituzue betiko etxeak, edo indira berriak, edo zaharrak berritu? Bai, azkeneko urtetan indire berriek, azkenean zaharrak dire itxarra saundiek, familia batendako, orduan ez badire nolabait zatitzen bi familia edo irundako edo arraz gastu importantea da. Bai, eta bai, errandatzuten bezala, badire itxak utxe gelditzen nahi direnak, eta pena da ez, oiola izetia, baina bai. Gauz hortan bai uste dut, nolabait buelta edo eman beharko zela. Eta orain, Peio, imaginatu, etortzen zaizula lagun bat bisitan ez, ona, Almandozera, ze ekintza motak egingo zenituzke berarekin bai herrian eta bai natur egunetan ere bai? Berakin herrian, bueno, nik uste dut herrian bestetara gonbidatuko nuela, bai, ez dakit niri gustatzen zaizkit. Adibidez, gauz importante bat da eta ikusteko polite Corpus Christi egunean iten den aurora, goizeko 8etan abestuz gaten gara herrien barna. Ah, bale. Gero ere dago arrasongi badakien handako mus txapelketa, nahiko ez dakit pike edo izaten dire eta bai, ambiente hona izaten da. Eta bueno, pues gero gaueko afarie, zikirua bai, herriko bestetara bai. Eta gero bai, pues mendire. Mendire, ez dakit, mendi altuetara edo ianera, fauna ugari bada hemen. Iraila partean adibidez, laguneta itortzen dire berrea deitzen dena ikustera. Basauntzen zeloa edo ez dakit euskara nola erran. Bai, bueno. Bai. Eta bueno, nahiko polite da bai. Eta horrela mendi bueltaren bat esanguratxoa edo polita egiteko? Pues niri haunitz gustatzen zait, adibidez Belatetik Saioara igo, abertaneraino joan eta berrota edo zigara jautsi. Bertatik, da nahiko zelaia Saioatik abertanera eta bistak dire alde guztietara ikeragarriak. Bai, Bai, batez ere nik errango nuke ilunabarrean. Eguzkia esatzen nahi dela, ez dakit kolore horiek erraz politek dire. Bueno, Peio, eskerrik asko kontatu iguzun guztiarengatik. Eta, bueno, herri xarmangarria da Almandoz, orduan jarraituko dugu gure bisita. Eta ea bueltatzen garen, noiz bai, berri ere? Esker mila zuei eta, bueno, denei gonbita egiten diot Almandoz bisitatzeko. Bai, esan ondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, gero arte. Herriko kale nagusitik emango diogu amaiera gaurko saioari. Peiori esker herria pixkat gehiago ezagutzeko aukera paregabea izan dugu. Naiz eta herri txikia izan, oso sarmangarria da eta giro polita dauka. Beraz, guztia gonbidatzen zaituztegu hona etortzea bisitan. Hurrengoan elkar ikusiko dugu berriro ere eta jo. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.